Belaunaldiz belaunaldi baztan-darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Gaur, ilar kroketa prestatu behar dugu. Ilarrak beti gozoak, baina seguro ez duzula behin ere prestatu horrela. Udaberriko baratzea. Elikadura burujabetza herriek haien nekazaritzako produkzio eta merkaturatze politikak definitzeko eskubidea da. Bueno, undekoan probestu behar dugu gure ilar berdeak, eta egin behar duguna da ilar kroketak. Orden hortarako beharko dugu, gure ilarrak, orain egosten patu behar dugunek, eta patu behar dugu egosten gatza eta azukreekin. Eta utzi behar dugu egosten. Gero erabiliko dugu ere tipuleta bat, hau ere egosiko dugu, eta dena egosten denean eta hozten denean, egin duguna da dena nasi, eta gure kroketak, hori, errein datzuet nola egin arte. Horren, lehenik eta behin, batuko dugu gure ilar berdeak egosten, gatza egituko dugu, azukrea ere bai, eta hau egosten jarriko dugu. Hortxe. Eta orain erabili behar dugu tipuleta bat, burua, hau ere jarriko dugu egosten. Olio pixka bat emango diogu, frijitzeko pixka bat, eta gero ura egosteko.
gatza pixka bat ere, bai. Bueno, hemen dugu gure tipuleta olioa, gatza ere eman diogu, eta ur pitin bat botako diogu, bai? Surkatzeko hain eta gero ja behin surkatzen duenean ja itzeliko dugu zua. Ilarrak koipe gutxi du eta zuntz anitz berriz. Horregatik bertze ohiko elikagaie baino kaloria densitate gutxiago du. Hemen dugu dagoeneko ja gure ilar berdeak egosita, bai? Baita ere gure tipula egosita. Orden, inber duguna orain da, gehitu. Gatzaia badu, pixke botako diogu, rektifikatzeko. Botako diogu intxaur moskatua baiatuko diogu pixka bat. Kanela pixka bat, bai? Eta duguna da dena matxakatu. Honi egituko dugu gure tipul egozia. Orain, gehituko dugu gazna. Untekoan izango da auntz gazna. Ehun gramo auntz gazna. Edozein gazna erabiltzen aldugu. Ez sobera biguina ere ez dezala izan, zeren listo. Eta hemen dugu ja, dagoeneko gure masa prestatua, azteko bolitak egiteko, pasatuko dugu arrautza eta ogi xigortotik eta frigituko dugu. Bueno, ja prest dugu gure kroketak egiteko, baina zaila izango da igual bolitak egitea, orden hobe da hozkailuan sartzea, hozteko ongi eta behin hozten denean orden hasi gure kroketak egiten, bai? Baltzenekien faok ilar freskoak ez dituela lekaletzat jotzen. Oztu zaigu ja dagoeneko ilar kroketak egiteko masa, bai? Orduan, jarriko dugu arroltze eta pasatuko dugu arroltze eta ogi xigortutik.
Bueno, igual olio pixka bat botatzen badu eskure, txikitzeko. A ber. Bai, hobeixo. Hobekio. Esaten dugu hobeixo gortua, arroltzia, eta hobeixo gortua bez. Beste bat. Beste bat. Horrela. Eta orain, nahi dugune da frijitu gure kroketak. Hona hemen gure kroketak. Hemen dugu ilar kroketak. Irina eta esnerik gabeko eginiko kroketak. Ensaladakin laguntzen aldugune edo nahi duzunekin. Ikusi zenolako kolore polita duen barnetik, bai? Eta zaporea, zer erran, hobeago. Ilar kroketak osagaiak: 500 gramo ilar pikor, 20 gramo azukre, kanela ehotua, intxaur muskatu ehotua, tipuleta bat, 20 mililitro ur, 100 gramo ahuntz gasna, olioa, gatza, 2 arrautza, ogi birrindua,